Unez aiotan ateratzen da gure baitako onena. Horrela da. Gu niren aurretik jartzen dugunean. Eta aitonamona guztiak, gure aitonamona bihurtzen dira. Bosgarren solairuko bizilagunaren gan pentsatzen dugu. Ia sekula oroitzen ezkaren hartaz. Inoiz ez bezala baloratzen dugu gutxi batzuek guztiongatik egiten dutena. Eta egin behar den guztia egiten dugu etxeak bulego eta eskola bihurtzeko. Eta geure burua inoiz ez bezala berrasmatzen dugu, elkartasuna erakusteko. Uneotan inoiz baino batuago baikaude, bakartuta egonik ere. Elurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzkia teloian, atzekaldean da.